Lan arloan, zifrek oraindik ere erakusten dute desberdintasun nabarmenak daudela gure lurraldean. Gipuzkoako emakumearen batazbesteko errenta pertsonala, gizonezkoaren arekin alderatuta, euneko iruruguita bat da bakarrik. Soldata, desberdintasunak haunditzen jarraitzen du Euskadin, eta aurten emakumeen gizonezkoek baino euneko hogeita boz gutxiago kobratu dute. Datu hoiek guztiek erradiografia argi bat, eskaintzen digute, eta ark erakusten du oraindik asko dagoela egiteko. Horregatik, guztiagatik, Gipuzkoko foru aldundiaren gobernu taldeak konpromiso hauek hartzen ditu. Berdintasun eta ekitate printzipioak guztientzat lantzea, gure lurraldeko ekonomia suspertzen laguntzeko. Langile guztien lan bizitza eta bizitza pertsonala ustartzeko estrategiak sustatzea ardura partekatzearen balioa bultzatzea maila guztietan. Bai malia familia esparruan, bai lan esparruan, eta azken honetan bereziki ardura partekatze hori edatzea langileen arteko, pertson arteko harremanetara. Nolabesa bueno, redonda baina partiziparre eh, representantes bueno, del mundo de la economía, del mundo laboral, empresarial y también jóvenes emprendedores, eh, con la intención de poner a, a debate Eh, bueno, pues eh, las, las desigualdades que todavía persisten en, en el mundo económico o laboral. ¿no? Y hacernos eh, una serie de, de preguntas y de reflexiones que puedan contribuir, por supuesto, pues, a reducir esas brechas de discriminación eh, social en el, en, el, en el ámbito laboral. Y bueno, eh, se quiere poner en debate pues bueno, pues esas, esas cuestiones que bueno los últimos años eh, constatamos eh, a través de los datos, pero queremos, eh, de alguna manera, indagar, ir más allá de lo que es el dato objetivo ¿no? y plantearnos realmente cuáles son los problemas solo con un objetivo, con, con poner en marcha acciones que puedan llevar a mejorar y bueno, pues a reducir esa brecha de desigualdad que también existe en el ámbito laboral.